Ikusiko dugu nola txertatu esteka bat gure mezu batean. Beti bezala lehenengo gauza, idatzi mezua. Aukeratu horria eta kopiatu bertako helbidea. Aukeratu hitz bat, sakatu ikonoa, eta hemen itsatsi kopiatu dugun helbidea. Ireki leiho berrian. Beste modu bat da, loturaren gainean, kopiatu loturaren helbidea, eta berdina, aukeratu hitza, aukeratu ikonoa, itsatsi lotura, ireki leiho berrian, eta txertatu. Horrela ikusiko da.